Horreko gunetik etorri ziren Ripea. baina orain txemen gaude guztiak, ez? Gaixorik ez daudenak, kontatu gabe. Gaixi portatu dira. Hala gaizki portatu dena? Bai. Diurria, orduan. Bale, nahi duzunean. Bagu gara, Andoni, Arkaitz, Arkaitz Berriro, Asier eta Jon Mikel. Zu Andoni, ez da? Bai. Nahi duzunean. Koikili lertxondio del campo. Mila bederatzion eta laurogei garen urtearen abenduaren 23an Koikili Otxandion jaio zen. 6 urterekin Krekorra matar borroka egiten hasi zen eta 5 urterekin utzi zuen. 14 urterekin futbolen jolasten hasi zen. Aurrera de Vitoria, Osasuna B, Gernika FC, SD Beasain, Gernika FC Berriro eta Sestao River taldeetan egon zen. Atletik taldean amaitu baino lehen. Fizikoki oso indartsua da, salto onarekin eta teknika ona eskerarekin base eta tokian. Oso ondo. Txalo gara. Koikili Lertxundi del Campo deskribatuko dugu. Bere izena Koikili Lertxundi del Campo da. 1990an jaio zen, abenduaren 23an. Bere herria Otxandio da, Bizkaia. Koikili Vulcano taldean jolastu zuen, horixe bai txikitan, eta gero atletikera joan zen, jolastera. Oso gaztea da, 28 urte baino ez ditu, eta 1,98 neurtzen du. Bere debuta 1998an izan zen, eta Koikiliren apodoa Goi da. Bere hobia mendira joatea da perretxikoen bila, asko gustatzen zaio. Lucha greko-romana 6 urterekin hasi zen egiten, eta 15 urterekin utzi zuen. 14 urterekin futbola egiten hasi zen. Pasaden temporadan 2 gol baino ez zituen sartu. Dudarik gabe bere partidu gogorrena pasaden urtean izan zen, 2 gol galdu zuten, hau lotxa. Berarentzat Pep Guardiola da entrenatzailerik onena, eta futbolari onena Messi da. Partidu batetik ateratzen denean, firma asko eta asko egiten ditu. Horixe bai, atletikek irabazten badu. Partidu bat galtzen dutenean txarto sentitzen da, eta oso nekatuta. Atletika asko jolastea gustatzen zaio. Eta izugarriz kolpegia jarri zuen atletik hartu zionean. Zutenean atletiko bere lagunik onena Armando da, atezaina, baina guztiekin ondo moldatzen da. Asko gustatzen zaigo zu ezagutzea eta musu handi bat. Partidu bat jolastean pizka bat urduri jartzen da. Bere ametsa Madrili irabaztea da. Atletiken bere lagunik onena Armando da. Messi da futbolarik onena bere ustez. Eta esaten du miain horrela jarraitzen badu Messi baino hobeagoa izango dela. Eta Barça da bere ustez talderik onena. Bere hobia perretxikoak hartzea da. Oso ondo, txalo bat. Nahi dugu egin aipamen berezi bat, bi taldei parkatu, iruditu zaigulako landuenak izan direnak, ez? Bai irakurmena gaitik, bai izan dituzten datuen gaitik, eta ikusten delako ere hor, etxean nahiko denbora ibili direla aurkezpena prestatzen. Orduan, orokorrean nahiko onak izan dira, batzuk laburragoak, beste batzuk pixkat luzeagoak, baina orokorrean talde guztiena nahiko ondo egon da, gure iritziz. Baina bi azpimarratuko genituzke, batetik Asier Andoni Arkaitz, beste Arkaitz eta Jon Mikelena, beraz, txalo bat merezi dute. Eta baita, Ane Esti, Peio, Iker eta Miren. Bietan irakurmena ona izan da, gaur landu duguna, hau da, irakurri duten pertsonek nahiko ondo egin dute, eta ez da errezaz, ez zaudete
ohituta, zaudete ohituta irakasleari entzuteari, baina ez zuek irakurtzeari, orduan nahiko ondo egin dute, eta idazmena ere nahiko landua izan da. Orduan, pixkat beste batzuk baino pixkat hobeagoa, baina esan bezala denak izan dira oso landuak, beraz zorionak guztiei. Eta gero, horrez gain, egingo dugu, nahi dizuet hori eskertzeko, zuen parte hartzea eskertzeko, bakoitzari emango diogu argazki bat, dedikatuta, sinatuta eta bere izenarekin. Orduan, banan esango ditugu zuen izenak, eta altxatuko zarete zuen eserlekutik, etorri eta emango dizuet nik argazki bat, etxera eramateko oroigarri bezala, José Manuel. Horrekin musua. Miren Edurne. Entzun pizka bat. Entzun. Beste egunean esan zuen Goikilik sorpresa bat izango zenutela, eta horretarako zozketa bat egingo dugu. Jarri ditugu zenbakiak 3 koloretan. Kolore urdina Mertxeren taldea izango da. Berdea, barkatu. Kolore berdea Mertxeren taldea. Urdina Susanarena eta gorria Jabirena. Orduan, zenbakia ateratzen dugunean, zuek badakizute zerrendan zein zenbaki zareten? Ateratzen dugunean, esango dugu zeinen maizuren klasekoa zareten, eta berarentzat izango da sorpresa. Horrela. Izango da Javiren taldeko 4 zenbakiarentzat. Brandon, ekarri dugun sorpresa da zuen tallako kamiseta bat, bale? Eta, Brandon da zu izena, Brandonek sortea izan du, gaurkoan, berarentzako izango da, eta, txalo bat, berarentzako, bale? Bat edo lako zerbait. Orden apur batekin, bale? Eta gero, aterako dugu klase bakoitzarekin argazki bat, bale? Hemen barruan, klase bakoitzarekin argazki bat, eta patioan beste bat argazki bat. Eta horrekin emango dugu Euskara